Gu Sara eta Aitor gara. Oñatiko Xupantzerki taldetik. Eta baita websaia orkestera gatoz. Ni Eider naiz, musikari lazkautar bat. Eta aurten atera den ere lehenengo bakarkako epea, loratzen du izena. Eta hori orkestean ator, Durangoko azoka oso gogotsu. Niretzako hemen egotea pasada bat da. Txikitan beti ibiltzen nintzen pasillo hauetan musika eta liburuk erosten. Eta aurten hemen egotean ere disko propioa orkesten, niretzako pasada da. Guentorri gara Begita websaia orkestera. Da 8 ataleko websail motz bat, 5 minutuak oitzak. Eta hori dago YouTubeen, Gazteako kanalian. Eta websail bat gaztiantzat eta euskeraz indakoa. Hori da, gukatzenean beti, bogatzen emetzen zaitu gara egiten eduki bat dakola igual mensaje bat edo. Eta horrez gain importantia pentsan izakun eduki bat gaztiondako eta euskeraz egotea, igual guk faltan bota dulako. Eta probatori sortzeko intentzioekin, eta esatia behita dela sexu eraso bat oinarriako historia bat, eta kuarria batek horren inguruan hartzen dagoen jarrerak azaleraketan zehatu garela. Loratzen disko jasotzen ditu 6 abesti, eta nire bizitzako azkeneko 4 urte hauetan bizitako gauza desberdinek, batez ere loratze prozesu hori ez, 25 urte dauzketo hain, baina iruditzen zait 20 urte hasierak beti diela transformazio urte batzuk pertsona guztien bizitzatan, eta pixka bat hori jasotzen du. Soinu aldetik danetik dago, abesti bakoitzai behartzuna ematea zan helburue, eta nik uste nahiko lan borobie geratu dela, bidaia moduko bat dalako azkenean. Fantasia da esaldi erabilidet azkeneko, aurrekon brownie bat inun, eta normalen ez naiz oso ona sukaldatzen, eta brownie kriston goxoa ateatzen zaiten, nire ezpaktean esan zen oso nazteola, esan ze fantasia. Nik uste dut gaur goizean ez etorri gaila ona, eta behitu dula horrek urtean ikusi garen erina, eta fantasia da. Azokia asko guztain xakutai, hogaren ean. Ikustia horrola.